Badie urte batzuk almenen artistikoa egon zala, aurten berreskuratzen dugu, izen da irteera eduki ez dauen ikasle profil batei erantzuna emoteko aukera, emoteko eskun ibilbidea. Zeinei zuzenduta dau? Berez gizako profila eukiko dauen jentia, baina lotura zuzen bat euki aldauena mundu bisualakin lotura edo interes bat, eta aldi berien praktikotasunera joten dauen ikasle profila izango zen. Batxilergoko artistikoen arloei begira, alde batetik egoan marraz artistikoa, ikusentzunezko kultura, arteari bideratutako marrazketa teknikoa, artearen historia bezalako arloak aurkituko genituzke. Gero egongo ziren beste modalidadekoekin lotutako aukerako beste aukerako arlo batzuk. Irteerak anitza dira. Egia esan, joko baganeu bere egunien artistikoen zabien ikaslea gaur egun nun kokatuta egongo ziren begiratzera, badauz arte ederrak dituztenak, artearen historia daudenak, kasetaritza daudenak, modulotan ibili dienak, arte munduakin lotutakoak, ero joskintza munduakin, ero beste estilo batzutakoak, psikologiara, kasetaritzara, anitza edia, azken finean, moten dituen irteera.